kaixo txoriene, wonton, zigor... Wonton pasta. Wonton pasta, bai. Kaixo ez dakizan esaten zen? Ez akordatzen. Ni hau. Ni hau, txinatarrez. Txinatarrez, ni hau. Ni hau. Ni hau txoriene, gaur, txinatik datorren erreztat egin bidogu, gainera, neguan gauz, berua da, hemen daukogu gure lankidea mangamotzia, baina ni jertxitxo batekin hobeto nabil. Ez, hemen egira fokoekin eta, kalefazioa badauka, txorienen gustu eroten da, baina kanpora ateratzen garenean jertzea, txaketa eta dena gaina gartzitu. Bierdi, eta horregatxik ingau sopa berotxo bat. Vale. Eta ingau sopa bat, ikusten duzu, barazki eta aragi asko dauzela, baina berezik arrixena da wontonak dauzela sopako orduan. Hau da, wonton xafla bat, hemen jarriko itxugu betegarri desberdinak, itxiko itxugu lan sakutxo batzuk izango bazien moruan, eta gero ingo horrek sopan sartu. Eta hemen itxasua eta mendia duzkau, ikusten dut. Dauko danetik, bai. Bai, osagaiak badaude batzuk. Hori izango da betegarri, kontako zuzela nik baten. Lehenengo kasola baten, oiasko egaltxoak egosten jarri eta salda ingo dugu, porruakin, jengibriakin, berakatzakin, zu motelian ordu batez kozinatu edo lapiko askarrean 15-20 minutuan. Bitartean otarrenxak txikitu, aragixeatuakin nahasi eta gatza, piperbeltza, soja saltxa, ostra saltxa nahasi, eta azkenik tipuleta, olio apur bat eta harto almidoiakin bebai nahasiko ditugu. Horrek gorde, eta wonton orea zabaldu, betegarrixakin beta eta olako sakutxo batzuk ingo ditugu. Bitxartean bebai ingo olako olixo bat, tipulatxa, jengeuri eta berakatza ondo txikitzen eta frijitzen. Azkenik, wonton sakutxuak 8 minutu egosiko ditugu eta plater sakon baten jarriko tipuleta, soja saltxa, gordetako olioko jarakada bat, salda eta wontonen panadariak. Eta hori, zerbitzatu ingo dugu. Horoxe, beraz, lehenengo gauza, ingo salda, honek eramango dau denbora geixena. Bai, sopa bada, azkenien ez? Eta sopa horren oinarria salda hon bat. Hori da. Orduan, nik salda kasunetan, bebai aldo zuen txerrixen asurrakin, normalen txerrixen asurrakin eitzen da. Baina, ni legunen ategitxera joan nintzen, eta eskatu nuen oiasko karkasak, horrek bez zaukien. Oiasko egaltxo batzukin egingo eta moldatuko. Baina eskenean, etxien daukot zuen salda bat, eta ein jaukitzen bozue, ikusiko zuen askoz errexaua eta azkarra behin gozue. Hementxe, olixo apurtxo bat, hau txinan oliba olioa ez dago erabiliko saldaiteko. Ekilore erabiliko da, ero soja olioa, lortu dut soja olioa, errezetan bat baldin baukazu soja olioarekin. Zelan da, Zaporien? Ez du probatu oraindik, ireki gabe daukat, da trinkoa, niko lodia, ez da koko olioa bezala, baina bai dala lodia, gero berotzean, badakit, findu egiten dela, baina potoan gorriska, kolore oso gorriska dauka. Eta, ekarriko du, pentsatu behar dugu errezetan bat horrekin egiteko, ze... Erosi dugunez, hor daukar. Bai, aprobetxa behin biko da, ez? Nik hemen ekarri bai bat, ez dugula askotan erabiltzen da hor dauko botillatzien erdi utzik. Bai. Osa, erdi utzik, erdi beteta, eta da sesamo olioa. Orduan, sesamo olioa erabiltzen dozuenean errezetan, eta ez badozue inoiz erabili bota errezetan jartzen dauenan, baina apurtxoa gutxi hau zen. Zaporia badauka oso sakona, eta, igual da, larrei. Batzundako. Sopa honekin egia da, Euskal Herrian gertatzen da. Txina, antza omen da Euskal Herria baino zerbait handiagoa, ez? Gutxi baina. Bai, ez pentsa, askorik ez. Euskal Herrian ere, behitu zelan, euskalkiekin daia, herri batetik bestera gauzei ezberdin deitzen zaie, sopa honekin berdina gertatzen da, ez? Segun nun zauden, modu ezberdin batean deitzen zaio, wonton, guantan, gero badago beste bat, juntum, eta gero, prestatzeko erak baita, eskualde bakoitzean ezberdin egiten dute. Eta esaten nuena, hemen, undarrutik zarautzera, izkerak eta gauzak esateko modu aldatu egiten da, eta errezetak ere, Euskal Herrian ere aldatzen dira. Segun nun zauden, aldatu egiten dira. Txina ezalako herrialde handi batean, imaginatu, sopa hau prestatzeko, zemat modu egongo diran, orduan inoiz ez izan da esan, ez, horrela ez da. Ero bai, eskualde batzuetan, horrela egiten da, beste batzuetan ez, eta bakoitzak bere gustora moldatzea dauka. Nik atara dut hau webgune batetik, dala, neska bat eitzen dela, kaguan, edo behintzat holan idazten da, kaguan homsai. Eta neska bat... Zaldibarku ez da. Aizarna zabalku. Ez da, baina, egisa da, Espainian bizi dela, ez dakin nun,
eta bloga erderaz idazten dauela, eta orduan dauzka errezeta asko, originala dira txinakuak, eta nahiko originalak, gurot esan, osagaiak eta bertakuak, eta oso ondo azaltzen ditu. Eta handik ataratzen ditut errezeta desente egisa esan. Ni gustatzen neska horren gogunia. Beraz, errezeta hau handik ataradot. Olako bati ere holan ikusita errezeta, ja esaten duzuna, Euskal Herrian bizitala ero, gainera jartzen dizut, bueno, nik gukan, ez dakit, Txina, Japonian, ez dakit, Ego Ameriken, Mexikon, mexikar bat hemen bizidanak, esatu, gukan, erabiltzen dugu osagai hau, hemen agian ezin dugu aurkitu, baina nik antzeko zerbait lortu dut eitea, hemen gure merkatuetan aurkitzen dugun asarekin. Igual ez dago ez dakit zer, baina moldatu altzarete, bestela, erosi alduzue beste denda hontan, ze gaur egun egilea da, ia denetarik aurkitu aldala. Nik, betu, lehunea aipatu genduela hori, ezagutu nuen azkenean, bada hor, basaurin bada olako merkatu txinatar bat, eta, bueno, txinatarra da, egia da, bereiek txinatarra dira, baina Japoniako hainbat eta hainbat errezeta egiteko, osagaiak eta euskade. Eta korearrak, eta pile bat hori, asiarri, nik esango nuen, txinatarra barik, Asiako lago denda badala. Eta hortanetik aurkitzen duen. Ontxe kontako zu ze erosi zinun, bitxartean. Erosi ez, kotillatzera joan zinen bakarrik? Bakarrik kotillatzera. Bilbora joan behar nuen, eta neuzkan 5 minutu eta 10 nituen. Orduan pentsa. Betxo. Hementxe, jarri dugu, oiaskua, porrua, ura purtsu bat gehitxuko zau, berakatza, jengibrioa jarri dotzat, eta azkenean honek ingo dago desberdintxasuna gure oiasko salda batekin, guk etxean oiasko salda, porrua, zenarioa, orantipula, perrexila eta botatzotzagu. Nik normalean berakatza hainbeste estotza botatzen, eta jengibriak emongotza igual holan ikutu bat. Holan baina gero da, gero eraten dugunean, horaukiko dugun, soja saltza, gero inbidogun olixo horren zaporia, da horrek emongotza, beste ikutu bat. Ostra saltza ekarri duzu? Ekarri dut, hemen dago. Ostra saltzan inguruan. Bueno, txorienen aipatu genuen, hitz egin genuen bere garaian, erabili genuenean, nola kasualitatez asmatu, aurkitu zuten saltza bat izan zala, hor mila, uste dut izan zala 1888 urtean, hango ostrak saltzen zituen hango saltzaile batek gero, gehiegin zitzaizkion, gero hortik atarazan sukua osaltza potentia usaila bintzat, ez eukala oso atsegina, eta likamek esan zuen, ostra, hau ez da txarra, eta hortik aurrera sopai eta botatzen hasi zen, eta oso ospetsu egin zen, eta gero, gaur egun arte. Hemen usaindu genuen zuen aurrean, eta esan, usaina, ez da munduko usain atsegina. Ez da oso gauza atsegina. Ez, baina gero egia da, ikutu berezia ematen diara, denei, eta hori da jengibrea usaintza bezala. Jengibre sustraia Patrik erabili duena, zuk berez hori usaitzen duzu, baina gero zuk hemen salda bati ematen dionean, bai ematen dio leikutu bat, baina ez da horren fuertea, eta gehien bat, pikante puntu hori, berotzeko gainera, hori ez, neguan gauden hontan, saltza, jengibrea, bakarrik jengibre irakitea eta ur hori eratea, benetan berotzen duela, estarrian dako eta oso ona da. Pikantia da, azkenean puntu pikantia da. Berotu iten du, berotu. Bai, itxen dau. Hemen txeontxasi gara, guonton horrek edo empaladia txinatarren betegarri itxen. Orduan, han asko eramaten den gauza bat da, itxaskiak eta aragisa nahaztia. Guk hemen deitzen dotzaguna... Itxasotamendia, ez? Itxasotamendia, han asko eramaten da. Ze zabiz, otarraixak begiratzen, Ez, hori, esan, aipatu, betegarria artean, badakizu, Txina handia dela, txerrikiak, itxaskiak, gero barazki ezberdinak, tartean jengibrea eta horrelakoak ere izan dira. Lehen ikusi dutzutolan atalak zenbatzen? Bai, bere gunean aipatu genuen, eta nitzen goratzen, sei atal dauzka. Otarrizka zei atal dauzkate, otarrizka ninguna izin aldizut, Pentsatzen nahen horrei buruzin bizinula berba eta horregatxik kontau itxuzula. Baina behiratzen diet, eta baina azkenengo ikerkuntza bat atara omen dute, zentzileari batzuk, nik, egizan ikerkuntza hori nik, pixkat, holan izin da, flipatu iten dutez. Otarrizkak oso lotzatiak omen dira. Lotzatiak? Oso lotzatiak omen dira. Hori da, azkenengo, albiste bat horretara da, otarrizkak... Ez holan berriketeruak eta taldien ibiltzekoak. Eta bakarrik, eta hori betikoa, ez dakit, baina nundik atatzen, lotzatia direla, hitza lotzatia jartzea, esan aduzu, bakartia direla, ez da izer, baina lotzatia dira, lotza zer dan,
agian jakingo dute, hori ez dakigu, baina horregatik gu hori iristera esatea, ez dakit, agian gorritu iten dira, ni bakit egosten ditugunean gorritu iten direla. Igual lotzatuta dauzta. Bai, hoixi izango da, baina bueno, Otarrainxka bada, gatze aldaketak eta hor ze azkenean itxaslabarretan, da hor ibaiak eta sartzen diren lekuan da hor harrapatzea oso ohikoa da, guk ikusi genuen, ezagutu genuen Txilen, Txilen ez Uruguain izan, ez? Uruguain egon ginenean ezagutu genuen otarrainxkak nola harrapatzen zituzten, eta hau izaten zen hori, itxasoa ibaian da sartzen zen tokian, han harrapatzen zituzten, sistema bazan, sare bat iruki bat bezalakoa, geldi zeuden, finko, gero argi bat uretara behira eta gauean argia da, juten dira, euliak eta bezala dira, ez da gizu? Euli ez, hori da, pelikula nola da, bitxos, da, ez? Ez joan argira. Bueno, antzekoa da, Otarrainxkei antzeko zerbait gertatzen zaie, eta juten dira, eta da, enbudu bat bezala, gero sartzen dira, eta ezin dira atara Otarrainxkak. Eta, bueno, beti, normalen bestela, arrantzatzeko sistema izaten da, honek arrastreko sareekin eta horiek, itxas are artean da egoten dira, eta, bueno, jaietzen diren danak, angulak diemeak. Angulak, gero angulak eta zitzen behar dut hor, Otarrainxkaren lengusuak. Otarrainxkaren, bueno, familiko, ezak. Baina, bueno, Otarrainxkak hori, gure sukaldaritzan, gabonetan janditugula tonela denok. Eta orduan, sobra gotzen bajatzue, bitxu. Hone indako, abiardi bakarrik 100 gramotxo, 150 gramotxo. Berez, zuritxu da ukitzen baitxuzte izostuta edo danadalakoa, bitxu, errezeta honekin, oso ondo doiaz. Eta gainera, bueno, harintxua da, egisa daulan gabon osterako eta gotzerako ondo datorrela. Hori bai, esatea, ni lagun batek gabonetan esaztian erosi zituela bai, junitzen supermerkatura eta Otarrainxkak erosi nituen freskoak, ez dut uste freskoak, desizostuak dira, normalean, horrelako arrandekietan, da horrelako zentro handietan mintzat, ez badizute esaten, Otarrainxka ero gamba freskoa direla, dira izostuak, desizostuak izan direla, orduan, sobratzen bazaizkizue, inbar duzuena da, egosi eta gero izostu. Behin egosi eta gero. Ez berriro izostu. Ez dira, berriz izosten baituzue, ez du esan nahi txartu ingo direla. Baina bai esan nahi du, gero desizostean berriro, oraindik ur gehiago saltatuko dela, sustantzi gehiago botako dutela, eta orduan esenen zaporik ez dutela izango. Orduan, sobratu zaizkizuenak hauek erositakoak desizostuak arrandegian, hartu eta egosi, eta gero nahi baituzue izostu. Baina behin egosi eta gero ez bere hortan freskoan, ja desizostua dira orduan. Ados. Honek, gordinik egin biditzugu, eta gordinik dauzela ondo txikitu, aragiseatu izango basan moruan. Ukitzen basu olako gaiu bat, guk hemen txorinen badaukagu. Robotarekin edo, Robotakin edo horrek tire itxen dozunak eta segitxuen emote dutzazula, segitxuan bi kolpekin ja, gana xeatuta duko zula, horrekin itxen bozue ondo, baina, labanakin be, ikusten dozue, titau baten bai, txikitzen dela oso ondo, azkenean, honen aragisa biguntxua da. Bai, eta hau, hor, gero pastan bestela, oso hori sartzia nego zaila da, baina, hori da. Eta nahi izan ezkero, manietikoa gero bazaten, nik etxean egizan ez dut itzen, normalean, jatetxetan nik izan dut, esteak kendu, nahi izan ezkero esteak kendu, nik nire etxean inoiz ez du kentzen, eta, batzuk izan, baina hor pia nabaritzen da, area, zekina, eta ez da izan. Nik bestotzak kentzen, bakarrik igual bat. Argazkirako danian. Patreo, Otarrainxka jaten ditugunean hauek plantxan indakoak, inok ez diekentzen gero. Hor, plantxan indakoak daude, azalda guzti, eta guk egiten duena zuritu, eta runtz, jan. Ez da inorri biltzen hor kentzen, eta egia da hori bakarrik kentzen dela, desizostua baldin badituzu, nahi dut esan, gordina dauzkazu, azala kentzen diezu, eta hor aukera dago. Bestela plantxan jaten ditugunean, hor normalean, plantxan, egosita, paian, kozinatuta, inorrezte biltzen hor esteak entzen, lehenko eta bain, ezin dalako, ezin dakendu. Eta norbaitek lortzen badu, mesedez idatzi, txoriene abildu egite.eus. Ni bintzat, ez dakik entzen hori.
Bueno, langostinoak eta tipikoak izan dira, eta lehen garai batean gure etxean aspaldi, bueno, gure amamak beti, hauek horre Bilboko merkatuan postua zeukaten, eta gabonetan urtero 2 kilo erolan angulak ekartzen zituzten. Bai, jo, gure etxean angulak gabonetan beti ezautu ditut. Afari dotoriak itxen zen dituten, Patrik, garai batean ez zeuden gaur egungo presioetan, ez da gutxo ere. Aurten 900 da piku eurotan da ustote egon direla. Pandemia baino lehen 1.200 eurotara eta saldu zirela badakit. Pentsau. Egia da, oin oso gutxi daudela. Oin, bueno, horre Asturri baitik ekarri zituzten, oin duela, oin nes goratzen, 30 kilo eta saldu zituzten hemen, hasierakoak ero izan ziren, eta 950 euro ingurunero hasi ziren, baina hori bakizue, bueno, eskaren arabera, ala ere lehen, bueno, gure kostaldetara iristen ziren 100 anguletik gaur egun 9 bakarrik iristen dira. Hene, txoinen, segor, moztin bitzu momentutxo batean, hemen txaukau, zemak errek beldurra ematen. Bai, moten dau, angulen presizioan antzera. Bai, presizioa, eta ez da guzela. Askoz be merkeago bada gure txerri haragi xeatua, eta hemen txekartzen dugu apurtxo bat, eta ointxe eskuekin banatuko hau, eta eskuekin bilduko dana batera holan ore bat geratu arte. Gero honei joango gara gehitzen gutxinaka, bueno, hemen txauka tipuleta, gero ostra saltxa, soja saltxa, harto almidoia, olio apurtxo batekin. Oso, no? Eta lan arte olako ore bat, ez da oso itxaskorra. Eta hau izango da hori betegarrixa gure, bueno, enpadadiena. Itxasua eta mendia. Itxasua eta mendia, dana batera. Hemen, Nik gustatzen gatenik pizza normalia itxautena beti, egaluzea eta irugierra. Gure txean, behitu. Pixa batera. Gure txean aukerarik horretako, ez dako. Gure txean, izan behar du, urdai espiko gozia, tomatea eta gazta. Bueno, egia da nire gustatzen zaidalako, Eta nik egia zan pizza normalean ez dugaten, guk egin bai. Nik badakit umeek eta hori jaten dutela, eta pizza jartzen dugun egunean, bakarrik pizza jaten da. Bai. Ez du besterik, nik orduan, bueno, nik orduan nintzagoen sala bat iten dut, eta beste zerbait, baina baina ez, bueno, gustatzen zait, eta jatetxetara italianero baldin badaude, eta pizza bajan behar bada, pizza jaten dut, ez da bat inungo arazorik, baina nik neuk ez dute holan, jatetxe italiarra bada, badauzkat askoz gauza gehiago eskatzeko, espada bat esaten zuen, famatua da, zemengo pizzak omen dira, ez da gizzer. Bueno, anik, eta hortan baita, esate dute, pizza saleak, pizzak finak izan behar direla, finak. Eta ni hortan lodizalean naiz, Napoleseko ahi aldatzen botzazu igual lodixe esango zuen. Baina hori bai, behitu nira nahiakin zaen lan pizzerixa baten. Horan, hasi zan sukaldaritza lanian, sukaldaritza ikasi baino lehen. Da hor konturatu zen, asko gustatzen gara kosinatzea, ez? Eta pizzerixa horretan, aldostazu kendu, enaz konturatu. Eta pizzerixa horretan, basauen italiar bat lanian. Eta esan zantzabitxu, italian beti gustatzen gaku pizzak sapore bakarrekoak. Hau da, daukau urdai espiko egozia, egaluzea, tipula. Igual, osagai bi batera, baina gustatzen dara, tradizionala, izaten dela... Orduan, baina, sapore bat gehi tomatea eta gazta. Tomatea gazta gehi sapore bakarra. Orduan guk etxean ondo iten dugu. Bai, zuek bai. Tomatea, urdai espiko egozia, eta gazta. Hori bai, zuek bai. Hola da, 3 geruza hoie, best erik ez da, bueno, geruzak, banatuta dana, baina egia da betu guk etxean ondo iten dugu. Betu, hortan modatu. Hortan ondo. Bueno, angulen kontua, gero eta gutxiago daudela, gaina, bueno, azken arauak eta aldatu indituzte hemen Euskal Herrian horren inguruan baita. Soinez hor, hemen txe. Bueno, hartu almidoia, oliba, sesamo, olioa, hemen txe, soja saltxa, eta gero, ostra saltzana apurtxo bat bakarrik, bale? Ze honek emongotza saporia geixegi beraz, koiaraka da erdi. Eta joan gara nahazten, eta betegarria prest. Gaur egun, bueno, ez dut aipatu, berez, hau, ostrakin iten da, gaur egun saltzen dituzten berez, ostrak egozita, hortik ataratzen zukua, eta hortik ataratzen omen da saltzau. Gaur egun saltzen dituzten
ostra saltza gehienak, hainbat konserbante eta dauzkate, eta, nahiko nuke jakin, zenbat ostra izango dituzten, gaur egun olako tokitan saltzen dan, ostra saltzak. Gehi egiztot uste. Horretan ere, ostrak sorionez angula baino gehiago daude, eta angula, baina garesti be bai dauze. Bai, oso garesti. Horre presixotan eta? Bai, ez da bromia. Hori, angulana esaten abena, bakizu hauek azkenian angulak sargazo itxasotik etortzen dira, hori, 2 urtero tardatzen dituzte, hasiera nolan gaina ia transparentia dira, eta holan bolantzeko batzuk eginda etortzen dira, eta iristen dianean hemen, berez transparentia dira, gero ibaiet, eta beti atartzen dira, bereien zangulak egiten duna etortzen da txikitan, bere ama bizi izan zen ibaian gore igotzen da, eta gero bere zikloaren bukaeran itxasora joaten da, ibaitik itxasora joaten da, sargazo itxasoan umeak egiten ditu, eta hiliten da. Hori da bere prozesua. Eta, bidaia luze hori eta gero, hemen gaude, gure zarekin itxoiten berari, ongi etorri izan dio. Arrapatzeko preselako ongi etorri Arrapatzeko pres, eta gero. Esango dauen, baina, zelako arreria. Holakoa gara gu, eta denekin egin dugu, beraiekin, eta... Ez da diskriminazioa. Ez da beraiek bakarrik hori nagero, suposatzen dut, izokinakin eta berdina gertatzen da, harrapatzen dituztenean hemen bidazoioiko lehen izokina harrapatzen dutenean, berdina, ura ere etorri da, kasakristotik esaten da moduan gaixi esan da, eta ura ere, arrantzatzen dute, eta neka inda donean, eta beragatik, milaka euro batzuk orditzen dira, Itxuse borxako sakutxu... Vale. Oiek eta gero izango zen, sopa inda daukonean, o salda inda daunean, salda hortan egostea, uretan egosi edo saldan egosi. Orduan, lehenengo igual, ertzak urakin bustiko ditugu, gero jartzen dugu betegarri xan, koiara da, eskuekin igual, hobeto. Txikitsua. Osa, honek emango esku, imaginau zenbat, enpadeian dako, eta hau ingo duguna da, gutxinaka, biltzen joan lautan, 8tan, nik, desberdinak egingo ditut. Itxualdo zue, holan, holako lau ertzetako batein, holan politxak eratzen da. Guk guontonakin iten genuen, ravioli bat iten genuen, guontonakin. Hartuta guonton pastarekin, betegarria erdian jartzen genion, gero lauki bat, gero gainean beste bat, ondo itxatzita, eta gero honekin pasta mosteko molde batekin, borobi itxura eromaten genion, gero sardeska batekin holan ertzak eta holan pixkate politia jartzen genizkion, eta ero egoziten genuen, eta, saltzan batekin, ero... Horitik txorien egin nauen, ze nire baskulinaren lan itxen zauen lagun Carlosek, hori dakutze zuztan itxen, ravioliak guontonakin. Ontxe estabilan lanien, baina, asko mirezen dugunik nire lagun Carlos. Zukaldaritzen nik uste dut guontona, nuen 16 urte nituenetik ezagutu nuela aurreneko aldiz. 16 urte izango zen, 80... Gauza modernua zala, txinatarretan eta erosten dana. 82-tik. 82. Lehen nun erosten zan. Hau, honek esan da, proveedoreak ero eskatu iten zenion. Ekarrik esan dendetan. Azkenean jatetxeak eta lan egiten dute hori, badaude jatetxei hornitzen dieten enpresa batzuk, eta batzuk dago ardoak ekartzen dizkizuna, dago arrandegikoa, dago barazkiak eta fruta ekartzen dizkizuna, eta ero pixkat egoten zan bat, pixkat danetik ero lortzen zuena, ero horri biltzen zinen, erotuta lortu aldiazu, ze gainera, horrelako jatetxetan da, gauza asko ziren, frogak eta ez dakit nungo osagaia nahi izan, eta, erotuta ibiltzen ginen, da hauek beti normalean isostut ekartzen zuten kaja handi bat, wonton pasta paketeekin, hau pakete txotan saltzen zuten, eta isosgailuan, hau egia esan oso isosgailuan gaur egun ere, hemen holan denda asiarretan da saltzen dituztenak, isostua saltzen dituzte. Orduan, isostua izaten gendun, eta egia da, lasainak eta iteko oso praktikoa dela. Hemen inaldu, lehenko astean izen moduan pasta egin zuk, gero luzatu, hartu, eta azkenean, erabilpen berdina, erosi baduzue,
gailu hori, pasta luzatzeko gailu hori erazioa zuen, erabilpena eman aldiozue, eta hori hemen egiten dana da, egiten dozu horrelako patria bilizan hemen luzatzen, ez? Baina behin luzatuta daukasunean, gero moztu egin zuen, ez? Moztu beharrean, utzi luzetara, eta luzetara tarteka jartzen olako betegarri pixka, bertegarria, olako tartetxo bat utzita. Gero, luzatu berriro pasta, gainean jarri beste pasta luze bat, eta ero itxi ondo iskinak, moztu, eta horrekin rabioliak. Eta inalda itxizuen rabioliak, nahi duzuenana. Hor, gaztakin beteak, inalda itxizuen, aragiakin beteak, itxaskiekin beteak, hau, gaur hemen erabilegun betegarri honena baita. Baita, ziur oso geratzen dira. Hemen txe, utziko itxuku, gure, rabioritxuak. Eta bitxartian, gero gehiago ingo itxuku, ez du. Sopan bakarri lau jarriko, baina, denbora apurtxo bat olan antolatzeko, hobeto, erakutziko zuet lehenengo, zelanein olixua. Orduan gogoratu guk hartuko dugu olako, bol antzerako bat, eta hor jarriko dugu koiarakada bat, soja saltza. Gero, koiarakada bat olixo honena, gero salda, guantonak, eta tipureta fin bat bukaeran. Orduan, olixo hau itxeko, lehenengo, eurak soja igual olioa erabiliko dago, edo olio bat olan oso suabia dana, isa zapore olan neutrua daukana, beraz guk, ekilore olioa erabiliko dugu. Eta aldoguin bi eratara. Lehengo, honek danak aldia frijitu eta gero olio hori aromatizatu. Edo beste gauzia dabe bai txikitu, edo niri gustatzen jatena itxia. Birrindu. Eta, olixo hortan sustantzia dana geratzea. Oso ondo. Orduan, nik aukeratukot, sustantzia. Oso ondo. Bueno, guk angulak txorienen bota. Berakatzonek eta honek bardin balixo dago. Errezeta baten jarten botzu berakatz bat erabiltzia. Hori da betikoa, ez da izu zukalda, zukaldean azten ari dan jende antzako eta beti egiten duen edu da, ez? Baratxuri atal bat, claro. Baratxuri atal bat, ero atal bat, aldea dago. Kipula bat, ero kipula bat, aldea dago. Horretik batzu izaten du, ezin da jarri... Pero, hor badago bat, ez? Koiara da txiki bat, baratxuri zeet txikituta. Orduan hori bai izaten da normalean. Neurria, gero da, irekitzen duzu, eta hartzen duzu, eta esaten duzu, bale, koiara kada txiki bat. Epo. Zein da koiara kada txiki bat. Horrekin be, ja, ez? Baina, hor, neurria. Zalantzak eta zalantzak, sukaldari jaman. Baina aldatuko da pixka bat, bate baratxuri zapore gehiago izango, eta ikasiko duzuna, gizakiok hori ikendugulako azkenean da, badakizu, gutxi urrengo horako errezeta egiten duzunerako, baratxuria txikiago azala. Ero handiagoa. Orduan nik, hau, bi edo irun baldiokidetzat hartukot. Eta orduan ez gehiago jarriko, ze honek, berakatza hau, potentea zan. Potentia zan, haundixo zan. Horren zaporea, guk angulak ongaren hitzeiten ari garen ontan, txorien jan izan ditugu angulak, eta bai, ezberdintasun pixka bat badago, angulak eta gulen artean, ze bakizu hemen, bakizu, denon poltzikoetara moldatutako gulak dauzkagu, angulak jane erosi ezin dituzten entzako, baina zaporea zen da angulena. Oliba olioa, baratxuria eta piperbinana. Ze bere zaporea horrena daukate gehien. Egia da, biak izaten baituzu, eta hemen txorienen hori, konparaketa hori ingenduen. Bia daztatu genuen, ingenduen gulak versus angulak, angulak versus gulak, zaporia behai aldatzen zalaz pixka bat. Baina zaporia orokorrean da, baratxuria, oliba olioa eta piperbina. Eta kaien piperra ez? Bai, ez daukate, zaporia horren hartzen dute. Daukatena ezberdina da testura. Ahora sartzen duzunean bat koskain, angula koskain, erogula koskain, ez daukate zer ikusirik. Orduan, gauza bat eta bestea da. Zein dan hobea ero txarra bastut esango. Bakoitza bere boltzikotara moldatzen du. Hori da. Eta aukera dauka, gutxi gora era. Bakoitzak ikusiko dauzen aixago, hartu da kuadriakoekin, nire kuadriako asko gustatzen zaie, batzutan iten diet perretxiko eta gula ensalada. Nik hori, errezeta hori nuke ingo angula batzuekin. Angulakin behar baitut, angula jango nituzke bakarrik, beste zerrez. Baina zuk pentsau bai hori itxen dugula, azkenean garezitxa dielako, ez? Baina lehen pentsau zen, ere amama Juanitak hori izan dozta, lehen txarrixei eta ematen jakela
Bai, nik hori entzun dut, hortuan abono moduan erabili izan dela. Nik entzun dut, ikusi ez dut ikusi, gure ikusian garai hortan bezango zaben, entzala batei bai, bota jozu apur bat. Osa, gure izan, etzala hain beresixa, ez? Orduan, niko pentsatzen dut, ez dugula entzaladan botako, ba hori, azkenen garestixa dielako eta ez dut inoz. Hau, ez dakizen bat eurotan ordaindu dut, orduan aprobetxa inbikot. Eta jangot hori bakarrik. Bai. Eta lehen honez pentsatzen, ez? Arrantza itxen dauen antzat be, zena isauko dau, hori saltzia, edo aputxo batzuk jatia. Ze hori bai... Bueno, saltzen ditu eta janingo ditu be, bai, argi dau, eta gongo da jente bat agien ez aiola gustatzen, ez? Bai, izan daike. Ez? Takit, azkenean, bueno, esan dagoa, ez? Ordaintzea beratzen da piku... Nik, azkeneko zerosin nituenean, egia da, erosin nuen kiloa zeuden 550 eta bat zeuden aukera olako bandeja txiki batzuk, 100 gramokoak, eta bakoitza ateratzen zen bandejatxo hori atatzen zen 55 eurotara parkatu, graduak ez. Eta 55 euro, bueno, esatez, baina, kapritxo bat hartu bat dugu. Eta bikoteak eta nik angula batzu jan barritu. Hartu, eta umei gula batzu jartzen dizkizu, ba, espada, eureke, zuek ere berdina, gue bezala, berdina. Baina, hartu eta 55 euro ordainu aldira. Ez da, zuk entzutezu, ba, kiloa 600 euro. Egu, ikasle pixuan bizi ginenean, itxen gauen txiroentzako gulak, ez txiroentzako angulak. Eta ordan izaten ziren, erosten genitxun, espageti beltzak, eta itxen gauen nolan gulakin nahasi, eta emoten zaren, segulak bebai guretako, garezti xasien, holan ikasle poltziko batentzako. Orduan eitzen gauen hori. Gaur egun ez dien berkeak ez da, egia esan, horako bandejatxoak eta saltzen dituztenak. Angulakin konparauta, baina holan, gula normalak, ez dien berkeak, orduan guk espagetisakin nazita, holan itxen genitxu zen. Hemen txe, olixua, bueno, erdipres, ikusten dozue, hemen jengibria, berakatza badauia gorritxuta eta ontxe tipulatxa sartu dotzat, eta betxu, ingo, batzuk eixa hau bete, ravioli batzuk eixa ingo itxugu, ez da? Hau behan beharko dite. Bai, itxo ingo, salda apurtxo bat ostia hau ataratzeko, tapak entzeko, eta dana prest dagoenean, etorriko gara, plateratzen, honek erdi egositxa egongo die, ja 8 minutuan egosten diela, eta hori, jateko prest. Bikain. Ba, hemen txe, behitxu, hau erabiliko dugu gure sopa zerbitzatzeko, orduan, oinarrian soja saltxa, gero jarriko tzaue bai, olixo honen, holan, koiakara bat, saietuka gare apurtxo bat danetatik hartzen, beraz, behitxu, hemendik, holaxe, eta olixua be, eta ontsi izango da, sopa hau jarti, orduan, lehengo, salda. Hau azkenean holan, dana berotzeko. Eta, gero ja, sopa holan ja, hau lan salda moduan bai jan leike? Bai. Jarte motzazu? Hombre, ni ere izoso sopa salea, zeni gustatzen? Ez? Koska itea. Zerbait behar dut koska itea. Fideo sopa eta eskatzu gustatzen? Bueno, segun zer daukan. Botatzen badiozu fideo sopari, arrautza egozia, gero horre fideoiek saldaiteko erabiliduan txankarra esati batzu, oi asko da, bai, bestela ez. Bestela ez, betxoa. Eratea salda bakarrik lan. Bueno, momentu jakin batean, gorputza berotzeko talan, baina aukeran... Bezu, tabernara basoia, ez da hor, salda badago jartzen dabe? Bueno, ogiak inatatzen dute beti salda badago. Claro, ordan, ogia botatzen diote, eta ero ogi hori, bai. Eta itxu mentxe, tipuleta, aputxo bat, holan fina. Zagutzen zeinuzuk salda badago abestia, Saramana? Ez, abestu jazu. Ez da jauzi, Ale, zeu jago de! Ez zainak enazan. Diskoa holan ditzen zan. Hemen txe, ena hori zagutza besta. Ez duzu zautu salda. Boa, txikotzu, kaseta deko nik gaina honikoan. Parreto, paze. Kuonton sopa. Hemen txe, kuonton sopa. Ostra, eta hau, nik, ez dakit, holan, bista esate izu, bero. Bai, hori bai. Bueno, saldari putzin bazaio, beti putz. Sego xua. Ala ere. Salda goxo xua. Nik zerbait, hotza inoiz ez atara, Ez. Salda bat, gauza bat, kafesnea bezala, putzin bazaio. Eta hau, etxian jaten badugu, ba holan, dana batien, sartuko haua maina. Hauan bat, banaka? Bai, ez. Nik moztu indot. Nik hemen moztukot. Betxo nahi dut, betegarixa erakutzi, holan geratzen da betegarixa, haragi bola ahondi bat izango basan bezala.
Oso goxua dago, ez da? Oso, benetan. Eta zekarri dozu zukoran bigarren platerako, posterako, ze? Hombre, ene izan gulen mailara iristen, baina goi mailako arrazetat ekarrizu. Ba, nik ez ditut 900 eurotan ordaindu hauek erosi, baina txirla bai erosi ditut 30 eurotara kiloa, orduan, bueno, ba, onak dira. Bada presixua bai. Bueno, baina kalidadea ordaintzen denean Patri, orduan, bueno, nik uste dut merezi duela. Aldagoenak bai, egisa. Ba, eta noizean behin, ba, bueno, eta ez dela txikiagoak. Ingo duana da, txirlak bieratara prestatuko ditut. Batzuk saltza berdean, eta beste erdia plantxan ingo ditut. Gure etxean horrela jatitu normalean. Eta oso erreziten da, osaiak haumen dauzkazuenak, eta esango dizuet nola egiten du. Lehenbizi, baratxuria txikitu eta olio txorrota batekin erregosten jarriko dugu. Dantzan hasten denean, irinko jarakada bota, gero saldarekin bustiko dugu eta saltza berde bat ingo dugu persillarekin batera. Txirla bertara bota eta tapa jarri ondoren pare bat minutuan egin da izango genituen. Eta plantxan egiteko, olio txorrota bat sarta ginean, pipermina eta baratxuria atalak bota hor xerrata moztuta, eta dantzan hasten dinenean, bertara bota, eta irekitzen doazen inean ataratzen jungo gara. Gero horra txakoli pixka botako dugu, eta persiakin batera, txirlen gainean bota, eta gero biak, plater batean jarriko genituzke, eta listo. Ez dauka misterio handirik. Ikusiko zu, bueno, suposatzen duzuek ere, saltza berde bat gehienok eiten jakingo duzu, eta hemen, baina, bueno, modu errez batean, eta nik txirla beti etxean horrela izan ditut, hartu, olio txorrota dagoen bat, baratxuria bere kasu hontan errak, orduan, bueno, Nik pentsatu dut, misterixo handixena, holan, txirra jateko etxien da, hori, kalitatezkoak aukeratzea, ze azkenean... Nahita nahi ez. Nahita nahi ez, ze azkenean, bueno, ez ditugu gordinik askotan jaten, gordinik jateko aukeria bebai badau, nik erak isen, ostrak bai janditzu dela gordin. Bueno, ba. Ez da zujan? Askotan. Ez, ez que lehenko gunean esazutasun zuk txokoan ibili zinela honek lagunekin, bizkaiko txakolineko lagunekin, eta esazutasun, jo, ba, gordinik jangauen. Da, nik, gordinik? Txirlak? Ez da sekula jan, eman guztezu bat. Kalidadeko bat, gero moztuko izu bat. Ba, bueno, Euskal Herriko gastronomian egisa da, asko kosinatzen diela, limoiakin, saltza berdian, bueno, orburuekin bebai, azkenean gixatutan, olako... Bueno, hau zela da... Txirla, babarrunekin ez zenuen hori bueno, Asturias ateko tipikoa hori zen itxen zuen. Bai, fabekin. Fabekin. Bai, arrainakin bebai, holan saltzan, beraz, bueno, asko kosinatzen dugun gauza da. Nire etxean asko arrozakin eta... Arrozakin gure etxean gehien gustatzen dira. Eta hau muskuiuekin, pila bat, eta holan perresiakin eta berakatzakin, holan arroz txuri bat, nik hori gainera enauen ezagutzen, zebakitzu bakoitzan etxean jaten dau, jaten da amai gustatzen jakona. Eta nire amai muskuiak eta holan txirlak eta asko gustatzen, eta ordua ez da sekulain. Eta Denisekin hasi nintzenean bizitzen berak esauztan, jo, nire holan plater favoritua gustokuena da arroza, txirla eta muskuiuekin. Eta hori hasi nintzen eta hoin da, nik geixen gustatzen jatena. Gainera holan oskolakin jatia, Gure etxean ziren arroza mojojoiekin. Mojojoiekin, Gure etxako beri izaten mojojoiak. Bai. Eta arroza mojojoiekin zen, bueno, hori getxuan. Eta arrozaten mojojoiak eta aitea derrigortzezkun goiara moduan erabili behar zen, nik uste gero fregaua ez itxeko zala. Mojojoia, muskuioa bera hartu, eta hori erabiltzen zuen, erabiltzen genuen goiara modu. Bueno, irina, goiara kada bat, hau disolbatuko hemen pixkat, eta azkenean, bueno, hau da, esnea botako genioni, bexamel bat ingo genuke. Hemen, botako digunez, eta botako diot, Patrekin dako iasko saltza, Beldur gabe, jengibriak inta dana. Jengibriak inta dana. Bai, probatu du, eta goxua dago, eta nik uste dut gure txirlei ere ondo geratuko zaiela. Eta hemen neurria betikoa, eskatzen dizuna, kontutan izan beti txirla gero ura botatzen dutela baita. Orduan, ez utzi finegia, zero ura botako dute, eta findu ingo zaigu. Oin, perresia botako hemen, eta txirlak. Eta hauek tapa jarri, eta... 2 minutuan ero inda ongo dira. Eta gordinik jaten baitxugu, hori kontuan hartu, kalitatezuak izan bidera, astegietakoak, konfiantzaskuak, eskenean, molusku desberdine bezala, horrek eskenean, ura iragazten daue, ura filtratzen daue. Orduan, ur zikin hori, eurak xurgatu itxen daue, orduan gero gu janbidoguna da.
Beraz, hori be, kontuan izan bidan gauza da. Beti. Bitxu, zelako errez da, simplia eta ze ona. Bitxu, datorren hastian nahi dutein, zer datorren hastia? Bitxu, igual, astontan ingut. Inber dut, labur moduan, ostiralean, lebatza plantxan, eta ingo dut olan saltza berde antzeko bat, baina olan, trampatxo txiki bat ingo izut, eta txirlak erabiliko ditut, eta horbe, zora garrigatzen. Honi, esan dakoa, egurra iragiten hasiko da, eta hemen, beti esaten du da, tapa transparente hauek, ona daukatena da, ikusiten dela beti, hor, bestaldian zer dauen. Hemen, txirla bat apurtuta dago, ordan kontuz beti apurtutakoak eta, hau biziri dago, barruka biziri dago, baina, hemen, utziko dut, eta jungo naiz, plantxakoak egiten, jarriko dut, hau, bestaldean, eta hau, hementxe, eta plantxakoak egin jungo naiz. Saioa, albiste batekin, bukatuko dugu, eta azkenean, ur edangarriakin erlazionatuta dauen albiste batekin. Ze, bakizu, naiz eta mundua, egon, 70%, urez beteta, edangarrixa dana, ur gozoa, bakare da, 3,5. Era, edangarrixa dana, da 0,025. Bai, Beraz, pentsau, zemadan edangarrixa, bai. Josifren arabera, 2.000 milioi pertsonak ez daukie ura erateko zerbitzurik. Gutakoagun hemen, holan, txorrota ireki eta nahi beste ur eta holakorik, jentiak ez dauka. Ez dauka. Hori izaten da, ez, holan, 3. Gerra Mundiala da komentatzen danean, izaten da uragatik izango dela. Edo uran faltagatik, hobeto esan da. Guk Portualen egon ginen, Madeiran egon ginenean, hango Madeirako ardo upategi garrantzitsuenaren familiko batek erosi zituen Kanarietako urputzuen esplotazioa berak erosita zeukan. Osa, bazekien zerbaitarek, eta berak eskatuta zeukan hori, urputzak ezin dituzu erosi, hori da urren partxoergoana, erosi ezin dituzu egin, baina horien esplotazioa bai, eta berak hartuta zeukan dana. Bere dirua, bere familiko batek jarraitzen zuen Madeirako ardoekin, da besteak ura. Eta horrek ere, egin bazuen zerbait zekiela garen zeur. Eta hori, estatu batuetan bai, ointxe, ikusi daue ura nundik atarareiken, eta Virginiako Unibertsitateko 4 ikasliek, Virginia Tech Unibertsitatekoek sortu da dolako botila bat, eta botila horrek bihurtzen dau ura edangarri. Ur gazia bihurtzen dau ur gozoa. Gazia, itxasokua? Ez dakit ur gazixa jartzen dago, itxasokoa pentsatu dut izango dela. Izango da. Ez da fizinakoa izango. Eta... Listo, hori listo. Eta? Eta olako, filtro desberdinak aukitze dituzte, eta bihurtzen dago ura edangarri. Orduan, albiste politxa da, azkenean, hau bakarri dau, ideia moduan edo fase teorikoan, ez da salmentan, ez da holan guztiz frogatuta, baina, horazi da ideia, eta... Guri, lasterketa batzuetan derrigortzen digute, eramatea nahi eta erez anoa guneak ero abituaiamentuak espada daude, horako pastilla batzuk ura potabilizatzeko. Badakigu igual agian mendian zehar ibaiak eta dauzkagula, baina bada espada, nik egia esan ez dut Pirineetan badaban dauden erreketatik nik ura beti eran izan dut, ez zer erabili gabe. Eta ondo. Baina hor derrigortzen digute eramatera, apurtu hor junta. Derrigortzen digute eramatera hori. Honi ere tapa jarriko ez dela hemen txinpartakin itxoko gara. Eta hauek, irekiala, pan. Segituan hori garrantzitsua da, bestela txirlak gehi egiten badira, ez daude egia esan bat ere gozuak. Orduan, horrelako pintza batzuekin hartu, itxengo du lehengo ireki arte, eta ero banan, pan, jun ateratzen. Eta gero, zua itzaliko dugu, eta hemen txakolina ardo zuri bat, ospin pixka bat ere, ondo etorriko zan hemen, eta hori, gero, saltza moduan, gero gainetik botako diguna izango da. Oso, no? Uste oso bat irekitzen? Tapiak ez zauzen. Bai. Hasi die. Gutxi gora bera. Hauei, eta erdi gordinak, gero, bihar ekarriko, gaur gordina ez tozu jango, baina bihar bai, zula zaio. Oso, no? Hau, kanpora, horrela. Guzti duzu hori erdi gordina da hola, Hene, kontuz, Ez haitxe zerre? Gero, hau irekita dago. Irekita, eta ur hori da elizirra.
Eta hauek, hemen ateratzen, zua itzaldu diot. Ez zabiz erraten? Bueno, a ver, erre bai batean, disimulatu inbada, hola, irriparregin. Bai, aktore moruen balixo dozu. Bueno, eta niri gehien gustatzen zaizkia moduan holan da, Bai. Hau, Eta eskuekin zabaltza duzu normalien betxien? Bai, holan, eske hau, bestela ez da modurik. Gero, freskuak jateko, iten dena da, ostrak bezala, laban txiki batekin, horrekin irikitzen dira hartu, eta iskina bat, altzatu iten diozu, eta ero batzu, hori limoizuku pixka botatzen diote, eta horrela jaten. Hori zaten da, limoia botatzen dakala, apur bat txarrak badia iskutatzeko, limoiak eskuta bitzen dagoela horrek, saporia eta. Bai, esaten dabe, ostrak ona badira, eta saporea ostren hartzeko, bera bakarrik. Bai, ez? Baina hor batzoi, bakizu bat, estura pixka bat atzera egiten die, gero... Nire ez da itzen. Tabasko apurtxo batekin gustatzen gandari? Zerekin? Tabasko apurtxo batekin. Ostra, hori nik ez du probatu inoiz. Ez? Tabaskoarekin? Ostra, horan, saltza pikante apurtxo batekin? Hau da, hemen da hona apurtuta zeba. Zego xua. Bai? Bai? Nik abondanetan. ezer barik, eta esan dagoa, limoiarekin baita. Ba hemen, oin, txakoli, koiara kada pare bat, perrexila. Berez oso antzerakuak, ez? Bai, hombre, zapore, ez daukat ezer ikusirik, Ez? Ez. No, hau esango zu. Ikusiko, hau, Zuk zein hone nahi zapore zaduzu. gehiago, niri Bai. hau gustatzen dut. Txirla jatean nahi baitu, hau da gehiago txirlak. Eta oin, plater bat atatzen baina zu, Patri, Bai, nolakoa? nahi zuna, zapal bat. Eta ingo duna da, gero, baratxuak ez ditu nahi, eta bai, hemengo zapore guztia, iragazi, eta orain plater batean jartzea besterik. Bi aukera. Zu Edo bitxak. zein gustatzen dizu? Ja, Zurian gehiago ikusiko da, ez? Bai. Ze, beraien niko grisa dira. Ba orduan, jarriko ditugu, alde batean. Hauek, plantxan indakoak. Horrela, beri hortan. Gero, Ze ona. biko jara zartzen maizkezu mesez. Bai. Eta, Saltzea jateko gainetik apurtxo bat, ez? botatzeko gainetik, saltza pixat. Bai. Eta Zelako hau, goxua. Pero nik Eta txirla hau- jateko itxuri ez dauka gabonetan. gurian, una badira, Gure bai, ez? Koiari, holan, banatuta, egin baitu. Eta hemen beste bat, beste saltzean dako. Bai. Ze usaia daukagun Oso goxua txoriena. txorienen. Benetan, Eta bixak ikusten duzu gainera, osagaiak dauzkiela nahiko antzerakoak, ez? Perrexila, irina, ardo txurixa, pipermina, berakatza. bueno, baina... hauek ez daukete ardo txuririk, Hauek bakarrik, Bueno. jengibre salda, berezia, eta aber nola da, nagian hemen... Zehose berritzaile gabizitzen. Bai. Hala ere, hemen esatea nik aragi salda, arrai errezetetan pilot erabiltzen dudala aragi salda, Bueno, ba, hemen daukazue, gure txirlak. Perrexila, nola ez? Bi eretara, zuentzako, aste azken zoragarri honetan. Hasta azken ondiokane. Hau, eskuarekin, ero sardezkarekin da... Ez. Honik, honen lehengo ze, horrak ezadostazu gehiago gustatzen gatzula? Hau da itxasoa. Hau da itxasoa Oso jatea onak. badere. Bai, Ba, oso goxuak. Eta gero honek. probatu. Eta ikusiko zu nola ez da bardina. Honek askoz be politxo badauz, Osa, askoz be ona badauz. Hau da, hori bai, txirla kalidadekoa baria, egin plantza. Bai, Ez oso dela, goxuak. saltze berdia. Zola berdia. Oso goxuak eta bixar osteguna, errezta biralak, Bai? eta beste bi errezta goxo, betiko lez. Beraz, gurekin etorri. Agur.